Bueno, atzo ikusi izan genuen pleno monografiko bat egin izan genuela gatazkaren politikoaren inguruan, eta bertan alderdi bakoitzak azaldura izan zuen askatasun osoz bere posizioa, eta ikusi izan genuen ez da erabili termino batzuk gure kodigo politikoetan daudena, hau da, konflikto politikoa dela, preso politikoa direla, ondorioa politikoa direla, eta baita ere konponbidea politiko izango dela, eta ez da hau esan, bai, atzu ikusi genuen esala inolako kalapitarik sortu, ez? Orduan, pentsatzen dugu nolabait, atzo zubi bat antolatu nahi izan zala, PP sartu alizateko konferentzia bake eta elkarbizitzarako ponentzian, eta horretarako egin behar izan zena izan zen EH Bilduk eraiki zuen zubia inolako baldintzarik gabe, inolako exigentziarik gabe bertan egon alizateko bere ardura osoarekin, ba, zubi hori dinamitatu zala bere eskonproen gainetik PP sartu alizateko. Egiten dugun irakurketa da atzo, eztabaidan agian bai, baina gero resoluzioetan ezala agertu parlamentuaren argazki osoa, ez iguten utzi euren resoluzioa puntuz-puntuz bozkatzea, ez zuten nahi izan EH Bildu zoru etiko deritzon horretan sartzea, eta bai ordea ikusten dugun argazki bat, ba, guretzat pentsatzekoa dana, azken finean ia PNV-ek pentsatzen duen PSE eta PP-eri lotuta, azken hau izan da, baldintzaren taldea, kereien taldea, eta baita ere inmobilismoaren taldea, ia pentsatzen duen PNV hauekin kateatuta, bake eta errekonziliazioaren bidean aurrera egin daitekeela. Guk desde luego ez dugu ikusten, Urkullu jaunak atzo esan zuen, eraiki behar genuela konfiantza, eta hain zuzen ikusten duguna da, atzo kontrako egin zala.